Kaixo, gu aldatze DBH2ko ikasleak gara. Lehenengo esperimentuan bi probeta daude 50 mililitro ur eta alkoholarekin. Alkohola duen probetan temperatura neurtuko dugu, eta ikusten duzuen bezala 20 grado zentigradu ematen du. Hori eta gero, bi sustantzia puruak elkartuz nahasketa bat lortuko dugu. Normalean 50 mililitro dira. Baina kasu honetan 87 mililitro ematen dute. Ikusten duzuen bezala volumena txikitu da, ere temperatura berriro neurtu dugu, eta oraingoan 30 gradu zentigradu neurtzen ditu. Horrek esan nahi du temperatura handitu dela, eta handitu denez erreakzio exotermiko bat eman da, hau da, beroa askatu da. Eta orain ikusiko dugu beste esperimentu bat honen mekanismoa azaltzeko. Ikusten duzuen bezala bi probeta daude, eta baten puskarriak daude. Bestean gatza dugu. Orain, probetara botako ditugu 50 mililitro gatz, eta bi nahasteak juntatuko ditugu. Ez du ematen 1 mililitro, baizik eta 80. Gatza puskarriak utzitako zuloetatik sartu egin da. Sustantzia puruei erreparatzen badiegu, alkohola eta urari biak likidoak dira, eta molekulen arteko erakarpen indar ertainak sortzen dira, konfigurazio jakin bat hartuz. Ura eta alkohola nahazten ditugunean, urak alkohola utzitako tarteak okupatzen ditu, arteko erakarpen indar berriek sortuz. Indar hauek energia gutxiagokoak dira, eta soberan dagoen energia bero gisa askatzen da temperatura igoz. Esperimentuak erakusten du nolan interakzio molekularrek nahasketa baten bolumen osoa murriztu dezaketen. Jasangarritasunaren testu inguruan, hau materialen erabilera eraginkorragoa bultzatzea eta hondakinen murrizketa sustatzeko aplika daiteke. Substantzien propietate fisikoak ulertzean kontzientzia zientifikoa handiagoa sustatzen da. Hau ezinbestekoa da teknologia eta prozesu jasangarrikoak garatzeko. Hala nola, material berritzaileen sorrera edo produktu kimikoen ekoizpenaren optimizazioa industrian, baliabideen kontsumo gehiegizkoa eta isurketak murrizteko.